Haupa, ongi etorri eta eskerrik asko Teknopataren txokoa bizitatzeagatik. Beste bideo bat tokatzen da aztenetan eta badakizue horrek zer esan nahi duen. Beste jostailu jauzi dela nire eskuetan. Kasu honetan, Sfero 2.0 izeneko robot, pilota, jostailu arraroa bidali diate. Eta, probatzea tokatzen da. Lehenengo eta behin kutsa zabalduko dugu eta hor ikusten duzu Sfero bola bera. Polikarbonatozko bola bat da, robota bera barruan sartuta dago. Kolore txuria dauka eta ematen duena baino erresistenteagoa da. Beste pieza urdin hau kargadorea da, kargadorien alombrikoa, bola gainean jarriz kargatzen da eta botoi honekin gero amatatu daiteke. Horrez gain hau bezalako bi arrapala aurkitu ditzakegu kutxan, bolari salto eragiteko, eta beste kutxa honetan kargadorea. Eta hor fondoan, ohiko gidaliburua, lehenengo pausuak eta azalduz. Beste kutxa honetan, argindar adaptadorea eta hainbat herrialdetan erabili ahal izateko entxufe ezberdinak daude. Entxufe horiek danak atera behar ditugu banan, gure herrialdeari dagokiona aurkitu eta hori lotu adaptadorearekin bola kargatzen hasteko. Entxufe oso erraz kokatzen da adaptadorean, bakarrik jabarri behar da hemen zirkulo honen gainean, hemen kontuz, buelta laurdentxo bat emon, eta listo, prest daukagu gure adaptadorea eta gure bola kargatzen hasteko. Kargatzearena ere erraza da, hemen daukagu kargadorea, hor zirrikitua kablea sartzeko, hemen sartuko dugu, eta hor piztu da argia. Listo, hartu bola, kargadorearen gainean jarri, eta berehala hasiko da argia nirka, adieraziz, kargatzen hasi dela.